André Brugirouk 1955 hasi zituen bere bidaiak. 18 urte eman zituen jarraian bidean, autoestop eginez, egunero $1 bat baino gutxiago gastatuz, eta inoiz ez zuen hoteletan lo egin. Ez da Alaskan behin kalean 0,7tik 42 gradutan lo egin zuenean ere. Etxera itzuli zen, Frantziara, osasun arazo batzuk konpontzeko eta berriro ekin zion mundu osoko jendea ezagutzeko bere helburuari. J'ai voulu rencontrer les hommes du monde entier pour savoir si un jour ils seront capables d'établir la paix. Ma réponse étant positive, elle est surprenante dans le contexte d'aujourd'hui, c'est que la paix est non seulement possible, elle est inévitable. Nazio Batuek aitortzen dituzten 183 herrialdeak bisitatu ditu, baita estaturik gabeko lurraldeak ere. Bere arantza, Indiako ozeanoaren erdian dagoen Chagos archipelagoko uharterik txikienak ez dituela ezagutu. Pas de télé, pas de guide de routard. Quand j'en parle aux jeunes, ils me prennent pour l'homme de Cro-Magnon. Aujourd'hui, c'est le contraire. On sait ce qu'on va voir avant d'arriver avec Google. Faire le tour du monde ne veut plus rien dire aujourd'hui du tout. Bidaiatzeari utzi zion 2019an eta bere azken geldialdia Nafarroan egin zuen, Orreagako kondairekin jiluratuta egon izan delako beti. Guztiak etxean utzi gintuen pandemiari aurre hartu zion gelditzeko erabakiarekin, eta pozik dago. Orain bidaiatzeko aukera pixkanaka berriro zabaltzen zaigunean, bere aholkua da begiak eta bihotzak zabalik bidaiatu dezagula, itxurakeria etxean utzita.